Ondo. Egunon. Bueno, Alex Txikon oso ezaguna da gurean, bueno, eta ez gurean bakarrik, ez nazioan eta nazioartean ere bai, lemoarra da, himalairista, horrez gain beste hainbat saltxatan ikusi dugu, eta esango dizuet askok jakingo duzue, baina Himalaiatik iritsi berri da, 10 bat egun egin ditu bakarrik Euskal Herrian, zemu zaude? Ondo, gustora, udaberriagaz, Euskal Herriagaz gozatuten. Atxeden hartuta? Bai, bueno, ez asko, ez asko. Bueno, Alex, badakizue, eta ez dakizuenei izango dizuet, ez, Nepalen egonda, neguko lehen espedizioa saiatu da egiten Everestera, ez du gailurra lortu, baina esan du oraindik ere datorren urtean beste saiakera bat egingo duela, ez? Aurten, 9 hilabete barru bertan gauz. Bueno, ez da nola nahikoa. Hala ere, Alex, mendizalea izateaz gain, abenturazalea amorratua da, beti ikusten dugu proiektu desberdinetan, munduan barrena leku askotan ibili da, era guztietako proiektuekin bat egiten gainera, eta, pixka bat gaur eskatuko dioguna da, naturturismo hori berak nola ikusten duen, ez? Munduan barrena ibili da, leku askotan, eta nola ikusten duen turismo horrek mendiari nola eragin dion, herrialde bakoitzaren kultura nola errespetatzen den, ze pauso eman diren horren inguruan. Pixka bat mendiaz badakit hitz egingo digula, baina gero iraunkortasunaz, jasangarritasunaz eskatuko diogu hitz egiteko. Beraz, Alex, nahi duzunean. Aurkezpen bideo bat botako, ez tozunak ezagutzen kanpoko jende. Toni, nahi dozunen lehenengo bideoa? Eskerrik asko. Beno, Ainhoak esan dauen bezalaze, ez dakit ezaguna dan hitze, baina bai azkenean egiten dugunagatik, bai jende apur bat ezetuten dozkule bai Euskal Herrin, da Euskal Herritik kanpo. Mendiaz bakarrik, ez dugula menditik bakarrik bizitzen, ez? Gezurrak bide laburra deko. Orduen, gezurrak bide laburra deko nalez, esan gura dutzuet, 10 egun daro da zalamen, guztoko letzak itela, gaurko eman aldi hau, hobeto prestau izana, baina ezkestotuk astirik ez inondik inora, 5 ordu iten dudaz loaz, genengoko 10 egun hauetan, eta zoratuten abil. Alex Txikon naz, Lemoakoa, Bizkaitarra, eta munduan ez dut esango asko ibilina zenik, ez, edo hori ezin lehi izan, baina bai ibilitakoak garela. Gaurko berbalditzu honetan, bai kontoko tzuetena, da hori nire ikuspuntu emongo tzuet, batez ere Asian,
Asian 30 bider baino gehiagotan egonda nagoela, Ameriketan beste 15 bat aldiz, eta gero Euskal Herrian inguruen bebai, zerro betuteko dauen edo, zikeren nire ikuspuntue. Hasiko naz, batez ere, Pakistan da Nepal, bertan konzentra egiten direz, 14.000 metotako mendi hauek. 14 horietatik, nik 12 eskalatu dodaz, 11 desberdin eta bat bi aldiz. Eta Nepal da Pakistan artean desberdintasun asko dagoz eta antzekotasun asko. Hasiko naz, alde batetik, populazioa. Populazioa Pakistanen dago 380 milioi biztanle. Nepalen 17 milioi biztanle. 1947 urtean, Pakistanen, ezan Pakistan, orduen independentzia lortu zuten, lehen Inglaterrako kolonia zan, Hindustan gehituten zan, independentzia lortuta gero, India, gaur egungo India, zagututen duguna, 1.200 milioi biztanle gaz, gaur egungo egun hauetan, hinduistak gelditu ziren, da Pakistan, ezagutzen dugun Pakistan honetan, musulmandarrak gelditu ziren. 1947 urtean, 25 milioi biztanle zirela, 25-30 milioi biztanle. Bitu, 60 urte bueltan, 380 milioi biztanle. Eta gaur egungo Bangladesh baita ere, Pakistan zala. Pakistanen gobernuak destinetan dau diru dana, gehien esango nuke, 185 bitartean, defentsarako. Nepalen, ez da hori gertatzen, 130 destinetan da, defentsarako, gainontzekoa, banatu egiten da, herri osoan. Ze gertatuten da, herrialde korruptuak direzela, bai bat eta bai bestea, orduen diruak azkenean ez direzela heltzen. Pakistan da Nepal artean, Pakistan benetan ez dau sinistuten ze potentzia dekon turismoan, naturako turismoan. Zelako menditago zenan, egongo da munduko lekurik eta zoragarrinetariko bat, dara Baltoroko glaziarran barrena zoazela, fondo-fondoan ikusten da Gazenbru lau mendia, ia 8.000 metotako mendi bet, gero Godwin Austen glaziarra eskerretara, eta Baltoroko glaziarra eskumatara. Bertan kabi da munduko bigarren mendirik altuena, 8.011 metro gaz. Eta 2003 urtean, 2002-2003 arte, 10.000 persona, 10.000 turista joaten ziren Baltoroko trekin hau egitera. Gaur da egune, 1.500 lagun tope joaten garela urtero, espedizioakaz eta trekinakaz batera. Noski, zagaitik direz datu hauek, terrorismo kontua direzela eta segurtasuna, prentzak askotan zerezan handia deko, eta bitu zelan bajatu dan. Bigarrenik, Pakistanekin, Pakistaneko gobernuak lagundu iten dau pilo bat, eta betik beraien babesa deko, dana iteko aukera deko bertan, baina geusek gatz dauz, borroka hori deko zunean batez ere komunikabidekaz, entzuten dugunagaz, benetako errealitate hori ez ezaguna dana gutzako. Hemen komunikabideak esaten dutenan eta benetan gertatuten danan artean aldaketa asko dau, eta zer da gezurra eta zer da egie, zaie da, gatza da, hori esatea, baina nik ikusten dutena edo aietainatan hemen ez da benetan gertatuten danan, zoritzarrez, 35 edo 30 minutu eskaz dekoguz, eta ezin garazi geopolitikaz berbaz, baina oso interesgarria da. Nepalen bai sinistuten daurie turismoan. Nepalen dekogu adibidez Everest mendia eta 7 mendi, 8.000 metotakoak, eta Himalaya mendikate osoa. Pakistanen bukatuten da Himalayako mendikatea eta 2 mendilorro ezaunak hasten direzela bertan, Hindukush eta Karakoruna. Pakistanen 5 mendi dago 8.000 metotakoak eta Nepalen 8, 7, zizapagmati beten dago oso, baina Nepaletik joaten zarela. Orduen, Nepalen bai sinistuten dauriela turismoan, Pakistanen ez. Orduen, Pakistanen ez dago inongo azpiegiturarik, ez dago baina ezer ez turismorako. Ez dago ezer ere, zuek petxetan dozue eukinde munduko bigarren mendirik altuena trekin zoragarri bat, oindala 2 urte hartutako erabakiak,
trekking honetan, igotzen zara Baltoroko glasiarretik, eta itxuli buelta bat emoten zan, lepo bat oso polite pasata, 6.200 metrotakoa, orduen jentea, ez tekona esperientziarik eta, ostra, esatea, jende askori guztetanako, ostra, egona 6.000 metrotako kota horretan. Bakizu zen zaurien, oindala 2 urte jarri zuten $2.000 zerga bat zeharkatu alizateko lepo hori, ez? Lehen ezala BAPB ordainu behar ezebez. Orduen, dana traba. Pakistanen ez dute sinistuten turismoan, Nepalen guztiz kontrakoa. Nepalen dakie zen olako indarra dekien, adibidez datu bat, 2004 urtean, Everesteko trekinan izan ziren 56.000 turista. Gaur da eguna 220.000 turista dijoaztenak. Urtez urte hori gorantza doa. Karo, gorantza etorri alaz, nire ustez geuse asko hobetuteko dagoz, noski. Zelan kudeatu, zaborran kontue, han sukaldatu iten da egunez egun, Everesteko trekin honetan, benetan gomendatuten dut zuetena joatea, Baiorra edo Nepal zein Pakistaneko zonalde desberdinetara. Trekin honetan adibidez, egunez egun igoten zara 405 metro eta dana prestez. Ikustea hori dela, edo ni neu, 2004 urtean egon nintzenetik gaur arte, Joselango aldaketa dagoen azpiegituren aldetik. Bertako jenteak benetan sinistuten dauenean, eta norberandako egiten dozu zenean geusek, ez bestei begira, ez besteakaz konpeti duten, geusek urtetan direz, ez? Eta benetan sinistuten dozunean, bitu zer gertatu da. Baiara honetan, adibidez, oindala 20 urte, danak ziren samalariak, turistei eta samak eramateko, gaur egungo soldata bat, dire 10 euro, 30 kilo eramatearen 5 orduz, oiniesean, eta garai baten, oindala 20 urte, 4 euro izaten ziren, igotzen dire soldatak. Lehen ziren altuerako eskalatzaileak, entzungo zenduen askotan zerpa berbea, kasta bat da, Nepalen 36 kasta desberdin jagoz, beraiet direz Tibetetik etorritakoak eta bizimodua aurrera atara daurie Tibet eta Nepal arteko baiaratan. Orduen, beraiek, ibilten ziren, Everest mendien, beste gainontzeko Himalaietako mendietan lanean, samalari bezala, 500 euro, orain dela 20 urte, gaur egungo soldata dekien 1.500 euro, eta gero eguneko 10 euro. Eta hori, desagertu da, ez dago eskalatzaile bat bez, egongo direz 100, eta lehen ziren 1000 solokumbuko baiara horretakoak. Hau da, zer gertatu da, guztiz aldatu da, beraiek sinistuten dute, badakie ze altxorra dekien Everest mendia dagoelako hor, dala munduko mendirik eta ezagunena, eta orain gu egon gara 83 egun, bekanpaleku horretan 5.250 metrotara, eta egunero etorriakuz 50, 100 persona tarte bekanpaleku horretara. Orduen, da, isugarrizko jentea, hori neguan egonda, pentsa esazue temporada, sasoia azten danean, oain udaberrian da udazkenean. Orduen, beraiek ze aldaketa indute, badakie ze diru kataten dauriez, mendien eta mendien arrizkatzen eta lan gogorra dela, eta danak hasi direz, hotelak eraikitzen, jatetzeak eraikitzen, eta gero, jentea gero ez da gehiago dijoa, orduen ez dago inongo eskalatzailerik, zelan aldatu dan, eta benetan, danak, ez dakit aberatza hitze erabili, baina diruegaz, ez? Manejetan dauri dirue, eta bizimodu asko be hobeagoa dekie. Sinistuteagaitik naturako turismo honetan, noski, garapen hau, dekoz geuse honak eta gauze txarrak. Norarte moteko prest gagoz, norarte ze kapazitate deko kumbuko baiara hau, adibidez, oinez, heltzean zara, 6 egunetan, buelta egiteko aukera dekozu, aukera handie, eskaitza handie dago. Adibidez, arazoretariko bat. Konponbide txarra deko, baina aukera bat dekoz. Zuzeuzuaz egun mugatukaz, trekin bat egiten Nepalera. 15, 16 egun. Horra mugitzen zara, hegazkinez, Kamadutik, 154 kilometro gongo direz, marra zuzen baten, 40 minutuko hegaldi bat egiten da avioneta baten, eta askotan egoten da guralditzarra. Badago aukera bide bat egiteko luklaraino,
Eta, bueno, hortxe dagoz, eta azkenoko 10 urte, betiko gatazka, noz bukatu bide hori. Orduen, egun mugatuakaz joan ezkero, eta bai joakeran eta bueltatekoan, eguraldi txarra badago, egazkinek ez di joazte luklara, orduen, bueno, ez teko zuz ere ginik ez, eta jete askori hori pasetan jako. Gero, oin, apirilean, hainbesteko jendetza da, ez teko zule ez da lekurik non lo egin, ez? Orduen, jente lar, jente gehiegi joaten garela. Bigarrena, zaborren kudeaketan, nitzako oso garrantzitsua dela, esparru, edo naturarekiko, esako nuke balio txuedan eta oso balio handiko baiara baten, non dan Parke Nazionala. Bueno, Basilei, kontzientziarik gabe geusek eraiki, ez? Alde batetik ikusteot, alturen asko edan behar dela, eta beti danak orgoaz, menga, ur mineralakaz, ez? Erote osuzan ure, ez? Plastikoko botillak, bakotza. Egunean 3-4 litro edan behar dau, bakotzak egunero 3-4 plastikuzko botillak. Hori, badago erraustegi bat, nantze bazarren, 3.450 metrotara, baina, garo, inbesteko zaborra genetan dugu, gaizki, arazo pilo bat dago zela. Beste arazo bat, zelan sukaldatzen daan, egurragaz sukaldutun da, baita ere gazagaz baita, baina, bueno, basoak eta kriston kaltea deki, ez? Orduen, alde batetik ikusteot, bertakoak, interesan di, benetan sinistuten dauriela horretan, baina, bueno, gobernuak eta ez duela ezer egiten, ez? Badaki hor dauela, eta, beno, urtez urte igotzen direzela presioak, urtez urte, eta arazo asko ukiten dugu zela, ez? Badaki ezer dekien, eta alde batetik bai, sinistuten dauriela, baina sinistuten dauriez bertakoak. Nik ze saiatuten az egiten? Bueno, saiatuten zara geusek eta aldanik eta ondoen egiten, ez? Eta soazen jentearekin ere, bueno, erakutzi edo zikeran zure ikuspuntua emon. Adibidez, Euskal Herriagaz, ze gertatuten jaku? Hemen Euskal Herrian, asko maite duten herrian, ez? Ni Euskaldunanaz, eta hemetik, hemen doguz, mendi hauetan lehenengoko pausuak, hemeko mendietan, hemeko atzatan, hemeko harrikoskorratan eskalatzen, mundua ikusten. Kriston eskaintza apartateko guz, enpresa desberdinetatik, herri desberdinetatik. Nik hemen emoten dut, gitxi gora bera, 6-7 hilabete, 8 tope, eta aurrera egiten dodaz, espizino bat edo bi, urtero. Azkenengoko 6-7 urtetan, batzutan bai, 3 espizino indo doguz, aurrera eta doguz. Batez ere, Pakistan da Nepalen, ez? Bai, ibilitakoa garela egopoloan, iparpoloan, Ameriketan, esan bezala. Euskal Herrian ikusten dut, arazo asko. Alde batetik, beti gabizela, herrialdeko konpetiti duten, ez? Eskualdeko konpetiti duten. Nik hemen hau badekot, honek bebai gure dau. Nik hemen hau badekot, honek bebai. Hemen mediko lasterketa, han beste zeozor, ez? Orduen, nik ustot, inbega guzela, geusek norberan dako, lehen esan duten bezala. Begituten eta ikisten akatzetatik, ez? Nik beti esateot, orain eberesten, zer egin dut gaizki. 9 hilabete barru bueltatuko gara. Zer egin dut gaizki, nondik hobetu. Hobetuteko margena kristona da, baina pentsatuz, eta beti zeutzako egiten dozu zeneak geusek. Azten bazara, beste begire edo hau, ez, han ezin lehi horrela ibili. Orduen, Euskal Herrian adibidez hartuko oñati. Herri ederra, non ia egun biri behin joaten naz. Zer ikusten dut nik oñatin? Industria piloa dagoela, eta ez jakila interesetan, edo turismoa, ez da egiten, ez da kritika bat, da nire ikuspuntue. Ze zango dut oinatitaz? Inbesteko fabrika, langabezia oso gutxi, igual izango da Euskal Herriko herrietarikoak langabezi gitxiagoakin herri hau oinati, inbesteko fabrika dagoz, bat bestea. Danak lanean, lagun pilo bateko dazan, gazte guztik eta danak lanen, hori ondo dau. Baina udaran, azite maiatzatik abustura bitartean, turista asko ikusten da, Arantxasutik,
handago Araotz, kirol eskaladako eskola bat, izen handikoa, eta kanpostar pilo bat etorten direz udara. Uda guztietan maiatzetik hasite, irailera arte esango nuke, Poloniatik, Alemaniatik, Austriatik, Belgikatik, eta bueno, ez direz asko. Hemen hiriburuak nik esango nuke Euskal Herrian irabazita dagozela. Bai, Bilbo, Donosti, Gasteiz, Iruña, milaka persona, askotan ikusten dugu komunikabidetan hotelak eta dana beteta egoten dela, 160, 180, baina ni pentsatzen dut, barnekaldean Euskal Herria kriston edertasuna dekola, eta ze gertatuten jaku, eskaintza asko dekoguz, mendi asko dekoguz, kanpotik etorten dan jentea, hiriburutarako joera hori, bertan egoteko, bertan loiteko, eta barnekaldeko turismo hau, jente etorten da, egune pasetan eta bueltatuten direz, ez? Nik hori argi eta garbi ikusten dut Oñati bezalazeko herri baten, ez? Eta penagaz geldituten zara, ez? Jenteak etorri, askok egiten da hori, eskaladoren komunitate honetan, bertan geratu, hotelak hartu, adibidez eginda autokarabanan parkin bat bebai bertan. Orden geuse horiek polito dauz, baina benetan sinistu beharra dagoela, ez? Eta esan dut hasieran, ez dala kritika bat, Oñati herrireko, baina bai, aukera asko dekozela herri horrek, benetan aukera pilo bat, eta bai mendien, danan inguruen, eta horreri aurrera guatu behar jakola, ez? Bertako jenteagaz, berbain, zer gure dan, nora gure dan joan, eta gauze horiek kontutan hartutekoa direz. Tolosa, adibidez Tolosa. Tolosa bezalazeko herri bet nik ustot eredu bat dala, herri bet non, asoka, kontxe burur etorten jataz, mamila, babarruna, txuletana, gero txontxongiloak ere koralanak, zapaturo, larumatero egiten dan hemen asoka, ez? Herri bet, nire ustez, baita zentzun horretan geusek movimentu dagola, ez? Eta hola izan behar zala, baina noski, geuse horiek azkenean dagoz barnekaldeko turismoari begire nire ustez, eta ere hori sustatu beharra dagoela, ez? Bestelan beti gagoz kanpora begire, bestei begire, eta bebai, gutzako imerreko gauzak bebai, garrantzitsua direz bebai, ez? Iauteriak baita, Orduen, Tolosa zentzun horretan, esango nuke ondo dagola, eta batez ere hori, baina barneko turismo antzako, eta barneko turismo ere nitzako garrantzitsu da, ez? Azkenean, 3 milioi biztanle gara, eta geutzako bebai, gure kultura sustatu beharra dagoela, ez? Oso garrantzitsua ikusten dut zentzun horretan. Oñatik ez, baita ere ikusten dut Tolosa bardin antzeko, seguruenik, lagunet ditut hemen, por cierto, dekot anekdota kurioso bat Tolosa egin orain. Tolosako txuleta aipatu dut, orain Everesten egon gara, 2 lagun Tolosakoak horratzen dagozenak etorri zirela Everesteko bekanpalekura, 20 kilo txuleta ekarri zidaten. 20 kilo txuleta, horkoak Castillo da Julianekoak, eta 20 kilo txuleta horiek gustora jangendu zen, ez? Hangoien mendien gagozenean proteina eskatuten dozkule gorputze, eta penaz dugu jaten aragirik, okelarik, eta ze gustora, ez? Eta txuleta hori bakizu ezer, hainion egon zan, sukaldatu ingendula behan, bekanpalekuan, eta 1.200 metrotaraino igo gendule, eta baita ere 3. kanpalekura, ez? 1.300 metrotara, ez? Atitxu batzuk, ez? Ja, sukaldatuta, ez? Eta bitu, norarte heltzean dan, ez? Tolosako txuleta, ez? Hori, adibidez, jarri gendun, olako modukutan edo olako kronikak idazten dudazandik, eta, kronika horiek eukida hori ez, 500.000 jarraitzaile kronika bakotzen, ez? Orduen, hor Tolosa, txuleta, ez? Aipatuten da, ez? Hori azkenean da, gure bete beharra baita ere, ez? Ni mendie erabiltzen dut azkenean bidaiatuteko. Ni benetan, esango nuke, bidaia zalean azela, me encanta bidaiatutea. Eta mendie erabiltzen dut, mundue deskubritzeko. Mundua deskubritzeko eta bidai asko egin dudaz mundutik. Tolosa, ikusten dut, Oñati bezala, barneko turismoa handi dagoela olako ekintzatan, eta gero, kanpotik etorritako jentea, adibidez, espedizionetik bueltan askotan etorten gara, horan txuleton bajatera, Julianenera, eta ikusten dut, jente asko, kanpostar asko, baina eta egune etorri, egune pasamen eta buelta, ez? Eta hori,
Bueno, hobetu beharra dagoela, ez? Eskaintzak, azpiegiturak, desberdinak ez dakit, marketingakin, ez dakit zelan egiten dizen gauza horiek, ez? Nik agian ez naz aditu bet, eta agien nintzeteke hemen egon behar, ez? Holtza ganean gauza hauek edo nire ikuspuntuk emoten, ez? Baina, holase da, holase da. Ez dakit, benetan. Nik ustot, hobetuteko aukera asko deko guzela, eta badago non hobetu. Etorten jat, adibidez, beste adibide bat baita ere, burure gogoak azegona zela kontetako. Pasaden urtean egin gendun beste neguko espedizio bat, kasu honetan, Pakistanera, Nangapar batera. Azkenegoko 30 urtetan, izan dire, 30 piku espedizio baino gehiago saiatu izan direzenak mendi hau eskalatzen neguan. Inopez esun lortu, gu pasaden urtean, otzaian 26an, tontorra zapaldu gendun. Espedizio horretara, Pakistanera joa aurretik, Argentinara joan ginen. Bale, Argentina. Kriston herrialdea da. 37 milioi biztanlegaz, ia 6.000 kilometro luzeran, pasada bat, ze aberatza dan herri horre. Zen aberatza, baina zein korruptua dan, eta zein desberdine dan leku batetik bestera. Segaitik joan ginen munduko beste puntara, guk egokitu beharra deko gule altueran, orduen, ez galtzeko denporari neguen egu oso gogorra dalako, Argentina joan ginen, bertan baitagoz, 6.000 metrotik pasako, sumendiek, mendiek, eta ia 6.000 metrotako kota ikutu dezakegu, ez? Orduen, 17 egunetako bidaian gendun. Bale, zein gendun kasu honetan? Bueno, apurtxuet munduen ibilitakoak garen alez, 17 egunetan, prestetan dozu bidaia. Baina, karo, espadeko zu apurtxu betolan esperientzie, ez tozuz egiten olako gauzak. Soaz, lekurik eta ezagunetara. Adibidez, dago mendi beto ezaguna dana, Akonkaua. Seguranik, zutariko asko, ezagutzen duzula mendi hori. Urtero, azite abendutik, urtarria eta igual otzaian baita ere, milaka persona egoten direz, baina milaka persona. Baimen bat ordaindu beharra da algoela, lehenengo parkean sartzeko eta gero baimena mendia eskalatzeko. $1.200, azkenean $1.500 joditzen dozuz bertan. Bale, guk ez gintzezan joan horra. Altuena da, baina iparraldean, hori dago Mendozan apurtzuetego partean, iparraldean dago Katamarkako probintzie, eta hor dago baiara bat, Fienbalako bareiaran. Bertan dagoz, Ameriketako 5 mendirik eta altuenak. 5 mendirik eta altuenak. Karo, hor, ez dago ezer, inongo azpiegiturarik, dana kontra, dana traba, eta horra joan ginen. Ordainu beharra $1.500 joan gintzezan, benetako leku eder da zorogarri batera. Naturagaz, benetan, kriston kontaktu zuzenean, animali pilo bat ikusi gendu zen, pumak, bikuñak, guanakoak, leku horietako bat, dinozun, ze leku basati, ze leku ederra, eta ez dago ezer, bai, han Katamarkako gobernuak egin zuen kriston mamotretoa, kriston hotela, kristonan han utzi dagoena, kortaderatan 3.000 metotara leku baten ez dekola inongo zentzunik. Segurenik batan bateri okurridu jakola, hau erekiko dugu hemen eta ja kumplitzen dugu turismoakin, eta dago utzik. Askotan egiten direz gauza pentsatu barik. Putada bat da, politiko bat zarenean eta askotan gai ez duzu kontrolatzen eta ordeko zu dirua eta erabaki beharra. Nik usteot, azkenean nik izan behar garela kudeatzaile honak eta benetako teknikoakaz edo benetako jentea dakienakin kontatua jarri eta plan bat egin, ez? Plan bat, baina planifikazio bategaz, estrategia bategaz, gukeu mendien ibiltzen garen alez, ez? Gukeu mendien ez gara ibiltzen soro batelez gelditu gabe eta ez da gizer eta askotan zantotzu, ez soratu da zaur, zizen algun alzarie 50 gradu 0 azpiko temperaturan. Ez, aixu, ez, txikito, nik orain 9 hilabete, etorri barri nago berestetik, eta 9 hilabete ditut aurretik, eta dekot planifikazio bat, estrategia bat, egunero nabil pentsatzen neure buruen, non hobetu behar duten, non egin ditu da sakatzak, 83 egun hauetan. Orduen, derrigorrezkoa da, planifikazio bat eta estrategia bat, danarako. Bai mendin eta bai turismorako, edo turismoan inguruen berbaz gabizenean, zelan erakarri, zelan landu, iraunkortasunari begira. Orduen, bertara joan ginen, iparralderan, ezkendun ordainun ezer ere ez, bai menik ez, kriston leku ederra, baina inongo informaziorik gabe ez.
Orduen, olako lekuek edo olako esperientziak askotan toketan jakuz, Afrikatik adibidez baita ere, askotan, baina hor dago konparaketa, zerkaketa bat ona, hordeko zua Aconcagua, goien dagoz, Aconcagua da altuena Ameriketakoa, baina justo iparraldean, dekuzuz Ameriketako 5 mendirik altuena, sartzean zara kotxez eta handeko zuz bekan paleko bat montetako aukerea eta mugitzeko handik eta emetik edo bizikletan ibiltzeko, bizikletan jente pilo ibiltzen da, zein mendien ibiltzeko, eskaintza kristona zein egan egiteko, edo zer geuz egiteko aukera dago. Baina, ez dago inongo azpiegiturarik, ez dago inongo informaziorik, eta benetan, hor da dirazgarria, lakara irakurut esaten dana, leku baten $1,000 kriston azpiegiturak danak antolatute, eta realdean beste punten ezebez, orduen nolako gauzak burure etorten jataz. Ez dakit zelangoa zen denporaz, oraindik hortxe, zein? Minutu bat, me cago en la leche, nik hemen. Azkar paso jata. Nik aldo jarraitu. Gauza asko itxido da sortik, gauza asko eta azkenean bidai batzuk egin doguz mundutik ez, eta holako, adibide garbiek ikusten doda zela. Ez dakit baliotsua izango direzan berba hauek, baina, zikeren saiatu naz zintxotasunez, eta nik ikusten dutena, neure begietatik ikusten dutena. Mundue, basaile da, mundue krudela da, eta persona batez ere esango nuke ez, gizakio, dekogu gaitasun hori, ez dakit, txarrakara, azken baten txarrakara, baina askotan ibiu, beste alde batera begitu, geuzekin, eta nik nire kasuan saiatu denaz, persona honakaz elkardotea. Itxiten doz, esaten dugu hor gure artean ez, eskalatzen artean jente toksiko alde batera utxi, eta gure arteko jenteagaz, eta seguramente raroak izango gara, baina jenteko la begituten gaitue, baina gu gustora egoten gara naturagaz, harreman estuagaz, eta nik gustora egotenaz, bai mendian, bai itxasoan, bai egan egiten edo zintokitan ez, nahiago ditut herri txikerrak iriak baino. Ez dakit orain galderetarako txanda dekogun edo ez? Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bideo baterako txanda beku. Guzteko jatan bideo bat, 3 minutuko bideo bat proiektatuko dugu, pena ikusteko zer egiten dugun. Dire zirudiek, oin bi urte, nan apar bat mendien, hor gelitu ginen 7.800 metrotan, eta egune kristona galdu gendula, 34garrena zan, egune kristona galdu gendun tontorraiteko ez, eta ezken dunetzi, ekibokau ginen, benetan akatz handien gendun, gaiurre eskapau jakun, zagoz 2 hilabete terrien gehi urte osoa prestatuten, erronka hori gauzatuteko, eta eskapatzen jatzu bakarrik txartu hartutako erabaki bategaitik 7.850 metrotara. Baina ezken dunetzi, eta hurrengo urtean, pasan urtean, handik urte batera itzuli ginen, eta pasan urtean tontorren gendun. Bai, nahi dozuenean? Galderak badeko zuez, gustora entzuten doaz. Vale. Aportxo, denbora irabazteko esaten hostie. Eskerrik asko, Toni eta Jordi, txalo bero bat teknikarientzako. Bai, ez da erreza hemen, lanean, eta benetan eskerrik asko gonbidatzeagatik, eskerrik asko parte hartzaile guztiei noski baita ere, eta ekaitz, hemen ibilo dela jotake, hau dana prestatzen. Norbaitek galderaren bat balin badukatan nahi badezu aprobetxatu justu orain, edo... Bale, bideoa botako. Ez, orduan ez. Ez deko dotxaik, ez da bildurraik, galderak erantzuteko, baina txundotzek enu, Fuck. You see my toes?
This is the traverse, Apo? Yeah. Eta 10 gradu zelzpiko temperatura, goizeko lauter ditan. Apo, is going well? Yeah. I think so. We go there, then no. Nice, Morrissey. Huh? Morrissey. Ali. How are you? Huh? We need to go left. What's up, Ali? But here is no way. But is the right channel? Another side. We wrong completely, eh? Wrong way. Too much right. This rock. Yes, behind. We need to go there, no? From there. Main summit is this, Apo. Main summit is this. We need to go there. We will go this rock, then we will see. Also from this rock. Yeah, we cross this rock. Then we will see. Possible, no possible summit. This is no summit. Apo, Old man. I'm tired, Apo. Eta 18 urte dekoz, berak, Asko bezarrago emoten dau. Tomorrow we three summits. Eta 18. Summit and summit sleeping. No, Summit are coming here. Summit. Asko bezarrago. In winter, bad weather, we are many time in base camp, and we are coming up. All things we are forced. We need a fixed rope. We need carry things heavy. Means we are coming. Camp 4 we lose energy. Then summit pushes too difficult. Yeah, very difficult. is it possible that this is the reason because this morning we lose the chance? Yeah, we have no power, you know. We have no power. Bueno, hauxe da dana. Galderaren bat, baldin badeko zu, eskerrik asko. Eskerrik asko, Alex. Bai. Norbaitekoen galderarik, bai. Mikrofono egon. Apa, kaixo egunon. Euskal Herri mailan ze mendi gomendatzen diguzu igual igandea pasatzeko, ze mendi gustatzen dizkizu? Niri dauz bi mendi asko gustatzen eta bata hemen ondoan dekozu Txindoki eta gero Gorbea mendie, bi hoiek. Bi hoiek asko gustatzen jataz. Gero ni Lemoa ondoan bizinaz eta dagoz leku batzuk lan oso politak benetan. Baina gustatzen jatana da aldatutea, asko aldatuten dut. Normalen entrenatzen abizenean beti zotak abai horre izaten dana, orduen ibiltzen az beti hemen aldatz bat, gero joaten az eskalatzera eta gero kombinatuz kirol desberdinak, ez? Baina bi mendi horiek direz bereziek Euskal Herren. Beste asko dagoz, baina zigeran Txindoki eta Gorbea bai.
Bai. Besterik? Bai. Bueno. No os peleéis, ez borrokanin, Mikel Insaustik, Kutxako gunetik. Bai. Bueno, gaur egun ingurumen eta jasangarritasun zigiluak daude edozer gauzetako, ez? Elikagaiak, arropak, edozein produktu, incluso turismo destinoentzako eta bar. Nere galdera da, mendiko espedizioentzako sortu alda nola baiteko ingurumen edo jasangarritasun zigilu edo zertifikatu bat? Que ba, ez dago ezebez eta pasan de todo, ulertzen duzu, por ejemplo, Pakistaneko gobernuan nahi dau jenteara joatea, ez, bultzatuten da hori, baina, bueno, ez da hori pape sinistuten orduen. Bueno, zuk izin duzu imaginau, bueno, Eskerrak Italiar fundazio bat dagoela, eta urtero, diru pilo bazartzen dute eta garbitzuten dute Baltoro glaziarra. Bestelan, dana gertuten da hor, nik neu zeiten dut, 2006 garren urtean hasi nintzen, oino 55 urteekot, dekoaz barkatu, eta 55 urtegaz, bueno, 51 dekuzu konsientzia gehiago ez, baina 26 bat urtegaz hasi nintzen pentsatzen, hemen dana sabor guztiek ezakizu, dana bota iten da. Nik beti birzikletu dut, beti emoteot egun bat, geuse prestatzen, zukaldere bertako jentei azkenean ez teki kontzientzia hori hemen deko gunik ez, orduan azkenean gure erantzun da hori aurre ataten eta erakuste aurriri. Eta beti esateot, eta itzaldietan eta beti iten dut ingapia horretan, beti epatu iteot. Eta zeiten dugu, sakuak eta erosi, eta beti birziklatu plastiko galde batera, papela bestalde batera, bidru bestalde batera, eta nik topau duten bezala, beti garbiago usten dugu. Askotan, ez jakintasun asko dago, askotan esaten da, Everestin inguruen sabor asko dagoela, eta Everesteko bekanpalekua, 14 metroko gainontzeko mendien artean, garbiena da. Hori, inoengo dura ikabe. Jendea egoten da garbitan, eta jendean bajatu egiten da dana, oain, lauta bi egun egon gara, eta ez dugu itzi, ez da plastiko gape, eta ez tozu topetan behiten. Ze gertatuten da, goikaldean, bai, adibidez, gu egon gara dozena bat lagun, baina oain espero dire aurten 2000-2005, 2000-2000 persona artean, orain, 2 hilabete egongo dire, morrena baten, 2005 lagun, sakar asko dago, beko dana bajatu egiten da. Ze gertatuten da, bigarren kanpalekuko sabor guztik, sabor danak hor dago zela. Ez direz oingoak, direz igual, 60. hamarkadetik aurrerakoak, ez? Lehen, zegoen hori kontzintzarik eta bota egiten zandala, eta azkenean glaziarra, morrena, mendien, natura, buelta emote dozku, ez? Ja, aipatuta galdera hau, nik usteot munduari indotzegun kaltea erreparazina dela. Egondanago, iparpoloan, egopoloan, Groenlandian, eta kalteak, gizakiok egindako kalte hori, ez da sekula bez errekuperauko. Nik ezak izan gertatuko dan teoria asko dagoz, pare bat, holan nik gehiago sinistuten doazenan barkau, eta ez dakit, baina bekan palekuetan, eta ez dago ezer adosturik. Eta Everestegaz bukatuteko, laugarren kanpalekuan, orain jela, 20 egun, 25 egun bertan egon ginela, 7.940 metrotara, eta ezin duzu imaginau zer dagoenan. Dago trailerkada bat osoa, oxigenozko botiakaz botata, hori kalkulau naban, eta den da sarpillo bat ez dakit. Horren izelen aurregin, nik errez ikusteot, baina negozioa dago, dirue dago, pertsona bakoitza 11.000 euro ordaintzen dugu Nepaleko gobernuari, bakarrik Nepal, Everest eskalatu alizateko, orduen, ostera behor, dilema, ez? Urtero dijo este 1.000 lagun, biderra 11.000 euro, bitu zelango diru sarrera dan, ez? Bakarrik, baimenagaz, eta gero, azkenean bakoitzak itziten duguna, ez? Orduen zaila da, baina geusek adostu beharko ziren, badagoz itxiten dugu fiantza bat 7.000 eurotakoa saborren inguruen, baina gero hori beti bueltatut dut, nik esatu da, ez dago inongo kontrolik, Dakiten antzut notzuten, azkenan geus asko bota dodaz. Besterik azkar, denboraz, larri gabiltzalez. Bale, azkar botako, bai. Bota. Hau, bale. Bideoan ikustezan, bukara mota ezun bideoan, deitze zenion. Apo, maitasunez. Apo Aitona, hori da. Baltieraz da, Apo. Eta, Pakistan ezagutzen dut, inguru horretan ibili nahi zure. Bai, hau esan da, magina dut. Ezagutzen ditut. Apo gure dago izan Aitite Baltieraz. Bai. Eta, espediziotan eta trekinetan beraiekin hartzen den harremana, denbora asko pasatzen da beraiekin. Komentatzen zen duen, Gondogoro pasatzeagatik, oain administrazioari da kobratzen. Bai, $2,000 6 lagunetako taldea bagoetzagatik.
garai batean hortik jende asko pasatzen zen, Juxe Bailararaino, eta Juxe Bailaran jende asko bizi da, nun hortikan ere bizitzezian, ez? Turismo honek edo espedizio eta trekinen turismoak bertakoentzako eragin handia dauka eta diru sarrera handia. Orain administrazioak hartu ditun erabaki horiekin, ez? 2.000 euroko hori kobratzea eta ze inpaktu daukan Bailara horretan, eta orain ze etorkizun ikusten diozun pixka azkeneko urtetan Juxe Bailaran bizik dian baltioi diez. Oso iluna. Etorkizuna, iluna. Zedara hori hor, sinadura bat tala ez dakinoena ministro batena hor, eta azkenean 2-3 urtetarako dijoa, eta ez dijoa inorbez. Hor badago Euskal Herriko Felix Baltistaneko fundazioa bertan eraikinen bat dago, bertan loiterik badago Juxeko herrian, Bailaran goikaldeko azkenengoko herrianan Kriston Hotela inzuten bebai, Zalabasteleko fundazioako diruagaz bebai, eta jende pilo, 1000 persona joaten ziren, karo, txulieten dozu, logikoena dana, ez jaisteko leku bardinetik, eta bertan ego, baina oso gaizki, oso etorkizun latzateki, eta gero aparte, dekienakin ez, beti guk hemen Europatik, Ameriketatik kalte egiten munduari, eta berari tokitan jakie aldaketa klimatiko gazeta, glasiarren urtzea dalata, kriston ekaitzak, eta azkenean da, benetan, oso etorkizun iluna dekiez, ez dakit nik zer gertatuko da, nik dakiten gauza bakarra, harreman asko dekotela beraiekaz, lagun asko dekoaz, eta saiatutenaz hori errespetuz, beraiekiko, bai Nepal, bai Pakistan, doan edozein tokitara, eta bebai, bidaiatutea guztetan jatalan ez noa beti 180 bakarri mendi, ez. Bidaian zati handi bet eta garrantzitsuena da bidaiatutea, eta beti guztetan jat lagunekaz bebai joatea, ez tirezenak ara joan, eta erakutzi lekuek, eta egondanago 1000 biderleku askotan, baina eske gustora joatenaz, hori da politena, bidaiatutea, eukitea ikuspuntu hori, baina, ez dakit, gatz dekie oso saie etorkizuna, oso saie. Nik bakizu zer, harreman asko dekoteraz berekin, egunero itzartuten dozte, han 4 ordu dire gehiago, orduen beti gehituten doz bat laguntza eske bat abeste, baina ez karaiegetan, saiatuten gara, aldan horrien lagundutea, ez? Asko harreman handi dekot eta gauzek zail dagoz. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, zebestelan berandu joan gora. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Tukiko dugu zure berri. Eskerrik asko.